15. ipuina, lapurra eta etxe txakurra. Lapur bat zebilen gauez, gauza asko osten, eta heldu zen aberatsu baten etxera. Irten zion atarira, zakur ora handi eta etxe zain egoten zenak, eta diotza. Zer dakarzu hona kaltegin gaizto horrek? Erantzun zion lapurrak, hago esirik, tu ogizati bat, eta ez egizu zahankarik, ez hausik ere niri, diotza zakurrak. Ematen didazu ogia ondo naiz, edo zure estalgire izan nadin? Erantzuten dio lapurrak. Ematen dizut isil xaritzat, zuk salatu gabe sarrutu nadin etxean, eta eramateko zuk behar ez dituzun diru eta beste gauzak. Baina diotza zakurrak. Norko emango dit niri bizina ezen arteko ogia hiltzen badidazu nire jabea, edo eramaten badizkiozu dauzkan diru eta beste ondasunak. Nahi zenuke oraingo ogipuzka batengatik galdo dezadan bizitza guztiko ogia, emango zainerakezuk gero behar dudana, ez duzu errukirik gizonentzat, bihotz gogorraren jabea zara horientzat, eta izango ote zara bigunago niretzat. Ez diot nik ogia ematen didanari doilurkeria eta isil sartzerik egin nahi, eta bai gorde bera eta etxeko gazak. Hala bada, zoaz laster etorri zaren bideetatik. Nahi ez baduzu nik hemen nire hortzekin zu apurtzea. Ez da nire estarritik lapur ogirik igaroko. Ipuin honek adierazi nahi du, ez dela inoiz lapuren estalgire izan behar. Morroi eta mirabeek gorde behar dituztela kontuz etxeko gazak. Eta ez etxe lapur izan, ez etxe lapurre lagundu. Ogia ematen duenari zor zaiola leialtasuna eta beharra itea. Irakasten dugu txakurrak, ez estaltzea lapurrak.